Normalean esaten diegu bi karratu hartzeko, bi baldosa, hor geldi egoteko, ez mugitzeko, zeren bestela itxura txarra ematen du, eta lotza ematen badie edo, hor badaukagu bolita bat, eta esaten diegu bolita atzeko erreferentzia moduan eta bertara besteko. Bertsoak entzun, nola gustuko ditugun. Ondo pasatuz ikasten duzu, eta lantzen duzu euskera, dela gure hizkuntza, eta nik horregatik egititut bertsoak eta. Ikastolan hasi nintzen klaseak ematen, eta gustatu zitzaren eta etorri nintzen. Etortzen zarela eta ez da estraskolar bat. Zatoz eta gustatzen zaizu eta adibidez egun batean ez duzu botatzen bertso bat ere ez, baina irtetzen zara irribarre batekin hemendik. Jende aurrean beste horrek lortzen duzuna da lotza galtzea, gero hiztegia aberatsa, askotan esaten digute irakasle. Nabaritzen da bertso eskolan daudela, hiztegia aberatsa daukate. Astean behin etortzen dira klasera, bertso eskola honetan 50 ikasle daude, adin guztietakoak guztiek ezagutzen dituzte oso ondo, hitzak, errimak eta gure hizkuntza euskara. Hala ere, bakoitzak bere estilo propioa du. Gutxi gora bera, 1600 bat partaide daude bertso eskoletan, eta umiak 900 inguru, helduak ere bai, 600 bat, eta adinak normalki 10-11 urterekin hasten dira bertso eskolan, eta helduak ez dakit zaharrenak zenbat urte izango ditu, baina oso abaniko zabala da. Saio batera joaten garenean entzule askoren lehenengo susmoa da Jose zaila dena, eta gero norberak egitea lortzen dunean, sekulako satisfazioa da. Ikasteko teknika eta material ugari erabiltzen dute, tartean hiztegi errimatua. Xabier Amuriza da honen egilea eta bertso eskoletako aitzindarietako bat. 1980ko txapelketa ingurutik, hasi zen nik bizi izan dudan abintzat. Euskal Herri osora zabaldu zen bertso eskolen buma, nolabait. Hori, izan daiteke, Azkueren hiztegiari buelta eman da, oso selekzio handi bat, egitura hor dago, moldea hor dago. Hori kartzelan egin genuen. Amurizak kontatu digu berak hitz egiten jakinga bere bertsoak botatzen zituela. Aldazueratxo bat harrapu ezkero, joaten nintzen honela kantatuz, ez kontu eta ez konkai, guztio konto bizi nahi, dirua dago nian jai. Gelara bueltatzen gara eta improvisazio unea dator. Olentzerok ez dizu oparirik ekarri. Segundo gutxi eta badoa. Txarto portatu nahi.